sand and hills and rain. The first thing I met was a fly with a buzz and the sky with no clouds. Ez da izaten oso normala, baina ekainan bai, uztailean ja ez. Baina, bueno, bine berotxo geratzen dira bakarrik, baina, bueno, normala ez da izaten. Que va, ez. Supuestamente uztailan inbida bona, ez? Hombre, neberotan ez da oso ohikoa ikustea uztailan, nabaritzen da hori denbora hotza egin duela, ez duela gehiegi berotu eta ez da oso ohikoa ikustea. Ez da normala lehen gertatzen zen, baina orain dela pilo bat urte ni behintzat erretu ikusi. Uztailan nien izakoratzen, baina ekainan bastante aurrera bai. Baina ekainan bastante aurrera. Nik behintzat ez, Igual hemengo sar batek edo bai, baina nik ez. Ez, oso zarra ere ez naiz, baina ni ez dut alako elur kantitaterik ez dut ikusi. Atzoa komentatu dute, baina nik ikusi ez.